Kaixo, nire izena Irantzu Alvarez da, eta adierazpen grafikoa eta ingeniaritzako proiektuen saileko irakaslea naiz, Bilboko Ingeniaritza Eskolan. Eta Mari Jose García nire lankidearekin batera sortu ditugun 2 eskuliburu aurkeztu nahi dizkizuet. 2 liburu hauetan, ingeniaritza zibilarentzako beharrezkoak diren adierazpen grafikoaren oinarrizko ezagutzak bateratzen saiatu gara, eta arlo honen irakaskuntzan emandako urteen emaitza da. Liburu hauetako bakoitzean irudikapen sistema bat lantzen da. Batean, sistema diedrikoa, eta bestean, plano akotatuen sistema. Ingeniaritza zibilan gehien erabiltzen diren irudikapen sistemak hain zuzen ere. 2 liburuak era berean antolatzen dira. Lehenengo zati batean, gaiak modu teorikoan lantzen dira, azalpenekin batera ariketa txikiak eginez. Lehen kapitulu hauetan, azaltzen da sistema bakoitzean oinarrizko elementuen irudikapena nola egin behar den, haien arteko erlazioak nola definitzen diren, hala nola, paralelismoa, perpendikulartasuna edo elkarguneak, edota benetako magnitudeak lortzeko metodoak ere. Bigarren zati batean, liburu bakoitzarentzako desberdina den ariketa bilduma bat aurkituko duzue. Ariketa hauetan, aldez aurretik landutako kontzeptuak ingeniaritza zibilarekin erlazionatutako ariketetan aplikatzen dira. Sistema akotatuaren liburuan adibidez, aurkitu ahal izango dituzue estalkien ebazpenarekin, errepideak eta lur berdinketak sortzeko beharrezkoak diren lur mugimenduekin, presak, dikeak eta putzuak diseinatzeko metodoekin, edota mehatzaretzarekin erlazionatutako ariketak aurkitu ahal izango dituzue. Sistema diedrikoaren liburuan, bestalde, ingeniaritzarekin orokorrean erlazionatutako ariketak aurkituko dituzue. Besteak beste, hainbat gainazalen biztaratzearekin eta azterketarekin erlazionatutako ariketak, edota gainazal mota desberdinen elkarguneekin erlazionatutakoak.